Nafarroan 11 aukera. Udaberri honetan egin turismo arduratsua Nafarroan. Ezagutu itzazu toki berriak, paisaia zoragarriak eta probatu gabeko jarduera turistikoak. Partekatu gurekin zure bideoak. Oian bat, zuk zeu bakarrik ezagutzen duzun txoko bat, bizikletarako bide bat edo duela gutxi aurkitu dituzun leku horiek. Irebazi nahi alduzu asteburuko egonaldi bat landetxe batean, ibili nahi alduzu bugian, bardean, edo lo egin nahi alduzu etxola batean oianean? 5 sari erakargarri zozketatu behar ditugu. Grabatu bideoak, igorri eta parte hartu erronka honetan. Sar zaitez nafarroan11aukera.eu helbidean. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.